Kaixo egunon ikasle, gaur ikusiko dugu sakabanatze diagrama edo puntu odeia eta aldagaien arteko menpekotasuna aldagai bidimentsionaletan. Aldagai estadistiko bidimentsionaletan. Orduan, sakabanatze diagrama edo puntu odeia izango da, bai, aldagai estadistikoak hartzen dituen datu pareak grafiko batean adierazita. Bai? Kasu honetan adibide bat jarriko dugu. 10 ikasleren fisika eta matematikako notak aztertu dira eta grafikoki adierazi nahi dira. Adibidez, hemen ikusten dezute daukagula isa aldagaia izango dela fisikako notak eta i aldagaiak adieraziko du matematikako notak. Beraz, ikasle bakoitza, datu pare bakoitza izango da ikasle bakoitza, bai? Beraz, izango ditugu 10 datu lista horretan, bai? Eta hauek dira bidimentsionalak, ematen dizkigulako fisika eta matematikako notak ikasle bakoitzarena. Kasu honetan, lehenengo ikasleak atera du fisikan 6 eta matematiketan 7. Bigarren ikasleak fisikan 7, matematikan 8. Hirugarrenak fisikan 9 eta matematikan 8. Eta horrela, 10 ikaslerekin, bai? Beraz, hau adieraziko dugu sarrerabiko taula baten bitartez. Ikusten dezute, hemen jartzen ditugu isa aldagaiak arditzazken balioak, fisikako notak, 0-tik 9ra, izan daiteke 10, baina 9 jarriko dugu, eta matematikako notak 0-tik ere 9ra. Eta osatuko dugu, 6 7, 6 eta 7, 6 eta 7 da bat, hemen ez da gondo adierazita, 6, isa da 6, bai, isa 6 eta i 7 bat, bai? 7 8 zenbat ditugu, bat, 2 eta 3, beraz. Fisika denean 7 eta matematika 8 dira 3, bai? Adibidez, 9 8, fisikan 9 eta matematikan 8 bat, bai? 6 6, 6 fisikan, 6 matematikan. 4 3 fisikan, 3 matematikan. Hemen ditugu 2, beraz ditugu bat eta 2, bai? Eta gero daukagu 5 eta 5, adibidez. 5 eta 5, beste bat, bai? Osatzen dugu sarrerabiko taula hau. Egiten dugu guztira eta guztira. Eta ikusten dezu, guztira egingo dugu hemen. Eta ikusten dezute batzen ditugu bat, gero 2, gero bat hemen, bat eta bat 2, 3, 3, eta bat. Beraz, guztira daude bat, 3, 4, 6, 9 eta 10. Beraz, daukagu sarrerabiko taula eta adieraziko dugu grafiko batean. Hemen daukazu izardatza eta iardatza, bai, abszizen ardatza eta ordenatuen ardatza. Izan daukagu fisikako notak eta in matematikako notak. Hemen ikusten dezute puntutxoak, horregatik da puntu odeia, bai? Odei bat osatzen dute, puntu horiek, bai? Orduan, adibidez, fisikan 3 eta matematikan 4, beraz, hemen dago puntutxoa, bai? Hemen dauzkagu fisikan 4 eta matematikan 3, eta hemen ikusten dezute fisikan 4 eta matematikan 3 ditugu 2. Beraz, puntutxoa izan behar du pizkat lodiagoa, aurreko baino, bai? Kopuru 2 ikasle ditugu, hemen bakarra dugu, zenbat eta ikasle gehiago izan, orduan eta puntua lodiagoa izango da, puntu odei horretan. Gero daukagu 5 eta 5, bai? Hau da, fisikan 5 eta matematikan 5, puntutxo bat. Gero daukagu adibidez, fisikan 7 eta matematikan 7, fisikan 6 eta matematikan 7, beraz, fisikan 6, matematikan 7 bakarra, bai? Eta fisikan 6, matematikan 6. Ikasle bakarra ere daukagu, fisikan 6 eta matematikan bakarra, bai? Gero daukagu hemen, fisikan 7, matematikan 8, daukagu puntu lodiagoa, lodiena.
zergatik, daukagulako fizikan 7, matematikan 8, 3, bai? Hemen daude 2, hemen 1, eta hemen 3, beraz, puntua lodiagoa izango da, lodiena gainera. Eta azkenik daukagu fizikan 9, matematikan 8. Fizikan 9, matematikan 8 bakarra, bai? Ikusten dezutenez, egin dugu, daukagu, aldagai bidimentsionala, estadistiko bidimentsionala bai listan, bai sarrera biko taulan, eta hemendik ateratzen da sakabanatze diagrama eta puntu odeia, edo puntu odeia, barkatu. Orduan, grafiko hau izan da, ikusiko dugu ze menpekotasuna dago aldagai estadistiko dimentsionala osatzen duten aldagaien artean. Hau da, isa eta i aldagaien artean, bai? Orduan, hemen ikusi behar da puntu odeia zuzen baten inguruan biltzen den, bai? Edo kurba baten inguruan, bai? Puntu odeia izan daiteke ikusten da zuzen baten inguruan biltzen dela, baina gerta daiteke puntu odeia izateko kurba bat horrela, izango da kurba baten inguruan, bai? Baina kasu honetan, aztertuko dugu beti zuzen baten inguruan biltzen denean sakabanatze diagrama edo puntu odeia, bai? Orduan, ikusiko dugu ze erlazio, nolako erlazioa dagoen, ze menpekotasuna dago isa eta iren artean, bai? Orduan, 3 menpekotasun mota daude. Izan daiteke zehatza, oso handia edo txikia, bai? Orduan, horrelako grafiko bat balin badaukagu, ikusten zute puntutxoak horrela, ikusten dugu argi, zuzena pasatzen dela puntu horietatik, bai? Beraz, zuzenak eta aldagaiaren balioak bat egiten dute. Kasu horretan, menpekotasuna zehatza da, bai? Bat egiten dutelako zuzenak eta puntuak, sakabanatze diagramaren puntuak. Baita ere izan daiteke handia, menpekotasun hori gertatzen da aldagaiaren balioak, bai? Aldagaiaren balioak edo puntu odeiko puntu horiek daudenean zuzen lerro batetik oso gertu, bai? Hemen ikusten daiz grafiko honetan, puntutxo hauek oso gertu daude zuzen honekiko. Beraz, menpekotasun lineala oso handia izango da. Menpekotasuna isa eta iren artean oso handia izango da, bai? Eta aldiz, puntu odeia, puntutxoek baldin badaude sakabanatuta zuzenetik, bai? Baina bere zuzen lodi bat osatuz, puntu odei hori, hau da, puntu horiek zuzen horretatik urrun egongo dira, bai? Eta orduan, menpekotasun lineala txikia izango da. Bale? Gero fija zaitezte, menpekotasun lineala handia denean, puntu odeia edo sakabanatze diagrama estua izango da odei hori. Aldiz, menpekotasun lineala txikia denean isa eta iren artean, puntu odei hori zabala izango da. Bai? Eta puntu odeia gora egiten badu, bai, edo zuzenaren malda positiboa baldin bada, orduan, menpekotasun lineal positiboa izango dugu, bai? Eta aldiz, hemen daude goraka, oran positiboa dira, beraka izango balitz, hau da, zuzenaren malda negatiboa balitz, edo puntu odeia bera egiten badu, orduan, menpekotasun lineala negatiboa izango da, bai? Hau da, positiboa izango da, menpekotasun lineala, baldin eta isaren balioa gora egiten dutenean, iren balioa gora. Eta menpekotasun lineala negatiboa izango da, isak handitzen denean,
iren balioa jetxi egiten denean. Bai? Eta menpekotasun lineal hau parametro batek neurtzen du, hemen ikusiko ez duguna, bideo honetan, eta deitzen da korrelazioa edo R izkiarekin adierazitakoa. Bai? Bueno, hau da, sakabanatze diagrama edo puntu odeia eta menpekotasuna aldagaien artean, aldagai bidimentsionaletan, jakin behar dezutena.